Almanzorrek, Sancho Gartzez bigarren abarkari jarrera Kordoban. 1992 urtean, Levi Provenzalen arabera, Ibn al-Jatibetik hartua. Iritsi zen Baskoien burua Kordobara, eta Alzahira palaziora izan zen eramana. Bera beldurtzeko propio prestaturiko erakustaldi militar beldurgarri batek lagundua. Bere biloba, Almanzorren eta Abda Erregina Baskoiaren semea, hargatik Abdal Rahman Sansuelo deitua, aurreko urtean eta oso gaztea izan arren Bixir titulua jaso zuena, bere amaren aldeko aitonaren enkontrura irten zen, dignatario eta ofizialen segizio liluragarri baten artean. Iruñeko erregeak bere bilobaren aurrean zalditik jaitsi eta oina besarkatu zion aspiratze keinu bezala. Almanzorrek eskainitako audientzia handikeria izugarria zinguraturik egon zen. Agintaria tronuan jesagia zegoen, bere bixir guztie zinguraturik. Hasi palazioaren atetik eta jarrera gelaraino, guardia beltz eta guardia eslabiarrak hilara bikoitz bat osatzen zuten. Behin bere presentzia baimendurik, Sancho bigarrenak, behin baino gehiagotan musukatu zuen lurra, eta gero bere sugiaren eskuak eta oinak. Orduantxe gerturatu zioten urre koloreko jesarleku bat, eta bertaratuak bertatik aterata, kristauak, izandako jarrera menderakaitzagatik Almanzorrek leporatutakoak entzun behar izan zituen. Palaziotik atera zen gero, lehengo giro zeremoniatsu berdinarekin. Mando talde batek, eman zitzaizkion opari guztiak bere bizitokira garraiatzen zuen bitartean.